batzuetan kalea hierriak dirudi. Euri zitalaren bean, beste batzuetan zoko alai bat berriz. Odei ertzei gabeko marmarra. Komunikazio taldeek 11 egiteko badituzten oraindik. Jakina, ahalegin hortan, kalitatea, bidelagunen laguntza eta helburuak argi izatea ezinbestekoa. Deialdi berezi bat, hemen gaur batzuk ikusten dituz, toki askotako gaina, eta horiekin landuko dugu gehiago aurrerantzean proiektu honen xedea zein dan, hortan nola landu, baina aurreratzen gisa esan, batipat internetaren funtzio hori aprobetxatu eskainiko dugula izan eragile, beraiek, nolabait kazetari lan hori parte bat bintzat beraiek hartzea izan eragile bezala, eskualdeko elkarte, soziedade, norbanako, pertsonaia, guztirik zabalduta izango da. Eta pixka bat lortu nahi dena da, egunkari biziagoa, dinamikoa izatea, osagai ugarirekin, eginkolpera funtzionatzea, gaur egun gizarteko abiadura horrek baten aukerari askotan lerro asko, orrialde asko irakurtzeko, baina bai interesatzea egun hori gerturatzeko, orduan bi horiek izkatzuta.